Oso gustora esaten diogulako arratsaldeon, berarik ikamonarriz arratsaldeon. Arratsaldeon, eta nik ere gustora esaten dizuet arratsaldeon zuei. Enigma batekin zatoz gainera gaur. Bai, enigma polita. Enigma, el gran enigma, jarri diogu izena, eta euskaraz enigma bizia. Hau izan da, niretzat oso egitasmo polita, ez? Zumeiako udaletxeak eta bertako turismo bulegoak eta euskara zerbitzuak deitu ziaten, batean, atxean eola egoten, eta izu, behira, daukagu idea bat, eta nahi dugu turista erdaldunentzako bisita gidatu bat antolatu euskara eta euskal kulturaren inguruan. Eta animatzen zara? Eta jo, bai, animatzen naiz. Iruditu zitzaian, idea bezala oso berritzailea. Bestetik ere erantzuten diena... Guztia geoparkean. Hori da, geoparkean. Eta egia da, geoparkean orain arte bizitak ia guztiak egon diela gehiago lotuta naturarekin eta benetan daukaten aberastasun horrekin, ez? Eta kasu honetan nahi zutena zen beste aberastasun inmaterial hori, ez? Azaldu. Gure kultura, gure hizkuntza eta nola transmititu hori turista erdaldunei. Eta alde horretatik iruditu zitzaidan, oso erronka polita, beharrezkoa gainera, eta turismoaren inguruan dagoen eztabaida honetan, bete-betean sartzen zena. Eta aurreko batean esan nien bezala, jarrera bat adierazten duena. Eta da, jarrerak, turistak hartzeko jarrera bat, eta turistak ongi tratatzeko beste jarrera bat. Iruditzen zait, honek ere, turistak ongi tratatzeko asmoa bat duela. Eta ongi tratatzea da, abegikor hartzea, eta zer garen eta zertan garen ere ondo azaltzea, ez? Azkenien bizita gidatu barri bat izango dalako geoparkeak eta hori badakigu, bertako zuzendaria etortzen zaigulako eta gure kolaboratzaile da, eta bertako balioa, eta bertako jasangarritasuna, gogo eta naturarekin, zientziarekin askotan egin dugu, bizita gidatu ezberdinak daude, turista asko datoz, eta turista askok belarria jartzen dute, eta baten bat euskaraz hitz egiten entzuten dute, euskal kultura zer den jakin nahi dute, eta purtsuet, utxun hori betetzen dator, zuri egindako enkargu hau esango dugu, enigma bizia hau. Bai, eta hain zuzen hori da, eta bereik esaten ziguten, ez bi kezkariaren zuten dio, ez? Batez ere, batetik eskaera bati. Ze turista gatozenean askotan galdetzen dute. Oye, pues yo no me hubiese imaginado que se hablase tanto, esate baterako, batzuen erreakzioa hori da. Pero si no se parece nada al castellano, batzuk ez dakite, ez da beste hizkuntza familia batekoa garenik. Ez dakite nondik sortuan. Gero galdetzen dute, baina zenbatik hitz egiten du, baina nola funtzionatzen du, eta gero gure ohitura askorekin galderak dituzte, eta elkartek nola funtzionatzen dute. Txapela jazten alda oraindik, mila historia, ez? Eta orduan, batetik, galdera horiei eta eskari horri erantzuna izan diegu, eta bestetik baita ere, udalerri euskaldunetan sortzen den kezka bati, ez? Eta nola adierazi turistei gu euskeraz bizi garen, eta euskeraz bizi nahi dugun udalerriak garela, ez? Eta orduan bi horiek bat egin nahi izan ditugu. Hasteko eskaintza izatea bada zerbait. Zaila turista batek hartzen duenean katalogoa, esaten du, Jontxo, hemen badago eskaintza bat niri interesatzen zaidana. Edo gutxienez hemen badago eskaintza bat honi buruz hitz egiten duena. Orain arte horrelakorik ez zegoen inon, ez? Eta bigarrena izan daia, parte hartzen bali baduzu, zuk jasotzen dituzu eduki batzuk, eta horiek ere zabaldu ditzakezu. Erasko daude, noski ikusten gabiltz bituz ederra da, erasko daude flitxa bisitatzeko, eurek antolatutako bizita gidatuetan iaz, 18.000 pertsonatik gora bildu ziren, antolatutako bizita gidatuetan. Masa guzti hori izan da, esan dakoe. Hemen euskaraz hitz egiten da, hemen txapela eramaten da, ezin du gaztu, 8 apellidos baskos edo Juego de Tronos grabatu da, eta ideia horrekin asko datoz be bai. Ondo dau, geuk azaltzie be bai, zer da nau, ondo azaltzie, hurbilketa hori egitie, galdetu behar dizudalako norentzat prestatuta dauen. Nau, kanpotarrantzat da, zeinentzata? Printzipioz. Hartzaile tipua izango litzateke, estatutik datorren turista. Eta bizita giatu hauek erderaz egingo dira, zeko behintzat. Eta horrengoz, erderaz bakarrik gero aurrera behira, bagian beste hizkuntza batzuetara zabaltzeko aukera ere komentatu izan du, baina printzipioz dira turista erdaldunentzako. Eta gainera, gure abia puntua izan da, pentsatu behar dugu, ezer gutxi dakien turista erdaldun batentzat diseinatu behar dugula. Esate baterako, ez daki, ez da nun hitz egiten den euskera. Ez daki, ez da zenbatek hitz egiten duen. Ez daki, ez da zergatik hitz egiten dugun. Eta orduan, abia puntua da oso oinarrizko abia puntua. Eta hor saiatu garena da, oinarrizko edukiak lantzen, bitxikeria batzuk ere ematen, eta beraientzako segurazki deigarriak diren datu batzuk erantziz.
bai euskararen inguruan, bai euskal kulturaren inguruan, eta baita ere hori guztiari bestelako estalki bat emateko, bestelako ituren inguruan. Ze zaila hau egitea bai, Hau, diseinu hau egitea, esango dizu edalako, 80 minutuko bisita bat da, 9 geldiunetan irudi batzuk ikusten gabiltz, aurkezpeneko egunekoek eta 9 geldiune izango dira, oso zaila da honelako gauza bat egitea, politxe bai izango zen, divertigarria, humore erabili duzu, trebiesara telebista programak asmatzen be bai. Hau azkenien asmakizun bat izan dalako, propio egin duzuen esaten gabiltzena. Zailtasunik handiena izan da batetik zer kontatu, gauza asko kendu behar dituzu. Gero ez dadile izan bakarrik guri interesatze zeguna. Turistari interesatze zeion ere txertatu behar duzu, zerakarri egin behar duzu. Gero, Zumaian egin behar da, beraz, kasu honetan 9 lokalizazio atera zaizkigu, eta gero lokalizazio horietan ere, niretzako importantena zen, nola esplikatu euskara eta euskal kultura kalean. Ze ez da kasu heldulekurik, ez da katedral bat, ez da eliza bat, esaten zuela, bira, arku bat, atea, ez da gizar, ez nola esplikatzen da hori. Da orduan, saiatu garena da, eta saiatu nahi zena da, leku bakoitzeko heldulekuak aprobetxatzez, esate baterako. Hasten dugu, eta hasiera izan da, euskaran hori hitz egiten den, eta gero bai egin duguna da, hori ere bai, azte zitzaidan, horrelako liburuska txikitxo bat bakoitzari emateko oinarrizko datu batzuk berak ere hemen ikusi ditzan. Esate baterako, hizkuntza isolatua dela, edo ze beste hizkuntzekin lotu izan du gaituzten. Horrelako datu batzuk, esan dugu, edo hemen esate baterako, Cantal del Miociden, esate dugu, erdera jaso dituen, euskaren eraginak esplikatzeko, esate baterako, erderak 5 bokal dituela, euskerak 5 bokal dituelako, eta leku berean, erdera sortu zelako, euskararen gandik oso gertu, esate dugu, 5 bokal horiek ditu euskararen eragin ez da. Gainera hori ikusten da, Miociden, lehenengo liburuan ere minaia esaten da, minaia albarfaina, zergatik minaia, mianaia esan nahi dudulako. Edo Gonzalo Ebercioren lehenengo poesiatean azaltzen da Don Beldur, zergatik, hori zelako, etxaia, hori zen, beldurra ematen zuen. Ze ona! Horrelako kontuak ez, gero esate baterako, handik eta sarrera turismo bulegotik gertu egingo dugu, eta handik joango gara, Zumaian dagoen, oinezkoen zubira. Eta handik ikusten dira, garai bateko railak, trenbidea eta garabiak eta erabiltzen zituztenak, eta orduan beda, justu, irudietan agertzen den hori, eta aurratzek aldean ikusten dena da gertokia. Eta orduan bai esplikatzen dugu, Zumaiak itsasoarekin izan zuen lotura, eta puntu horretatik esaten dugu eta hemen, beti euskaraz hitz egin da. Hori nun ezagutzen dugu, leku izenetan, eta handik ikusten dian lekuak aprobetxatzen ditugu. Bida, Artadi, Encinar, edo Algorri, zergatik da Algorri, harri hori gorria zelako. Eta gorria dela ikusten da gainera, hemendik ikusten dezuen eliza horretan, ze katedrala, hango elizaren katedrala ez, elizaren harriak, eta ikusten da kolore gorrixka ematen diote, bertatik ateatako harriak dialako, ez orduan, da heldu lekuak. Hizkuntzarekin, kulturarekin lotutakoek liburuzka ikusten nabilelako euskal hiztunak esate baterako. Euskararen aintzinako edadura, armarriape bai, esate baterako balien garrantzi, Terranova eta joaten ginenien, Juan Sebastián Elcano. Euskara hizkuntza deklinatua da eta ez du generorik. Zeo zer ikasiko dute be bai? Bai, ze esaten diogu, bida, ikasi behar dituzue 4 hitz. Eta hau, hasierako hitza da. Norabaitea sartzen bali mazarete Euskal Herrian, eta 2 hitz euskaraz esaten bali maituzue, adierazten ari zarete, interesa eta respetua. Ongi hartuak izango zarete. Eta herripar batekin hartuko zaituzete. Horregatik da, hasieran, nola esaten da? Si, no. Pues si da, bai. Eta bai euskaraz da, bai. Ez da bai. Eta ez da ez, eta horiek ikasi, eta gero aliketatxo batzuk egin. Eta gero, kasu hortan esate baterako, generorik ez daukagula edo hizkuntza deklinatua dela, erakutsiko zaie hango kale komerzialean, errotulu komerzialak irakurriz. Modu hortan gainera, aprobetxatzen dituzu helduleko horiek, eta liburuzkan dago horri dedikatua, gutxienez jolas bidez ere, ikas ditzaten, ez? Gero kirolei buruz, euskal kirolei buruz itzengo dute, eta itzengo zaie pilotalekuan bertan, handik egingo da, justu San Juan Iturria, Apellidos Vascos zen azaltzen zena, eta hor, aprobetxatu du, esate baterako gune hori, zer dago, Olazabal Jauregia. Eta zengo, hori da, etxe, kasa, hori aurretik ikasi dute, mendi entzun dugu, monte, eta hau da Iturria, fuente. Bagoazen hortik, abizenei buruz, etxearen garrantzia, maiorazgoak, Europa osoan, emakumeek seme-alabai abizena eman dieten leku bakarra Euskal Herria izan dela han ere esplikatuko zaie, Gartzia abizen euskalduna dela, eta barreta.
tandi joango gara, elizatik pasatan mitologia, simbologia, idana esan da gero, kofradiara. Zergatik, kofradian dagoelako Euskal Kostalde osoan, arrai, salmenta egiten zen makinaria eta leku kontserbatzen den bakarra. Horrekin jolastuko dugu, eta horrekin batera, itsasoa, Terranova, euskera eta Terranovako indioak, eta, bueno, harreman horiek. Noiz hasiko dau guztia, eta baten batek lagunen bat baldin badauka, Euskal Herria datorrena, eta guk gomendatu egingo diogu bisita gidatu hau. Lehenengo bisita, bukatuko dena etorgina, eta hau bukatuko da, nik uste aktibo ondia daukan leku batean. Eta da, elkarte batean, pulpo elkartean, garrantzitsuen pintxo bat janez, bukaera importantea da. Eta nik uste horrek, bai, eta jende asko erakarriko duela, gaina bisita bukatuko duzue, elkarte baten barruan, pintxo bat janez eta txakoli bat edatuz. Pulpo elkartean gainera. Pulpo elkartean. Hori begarrantzitsua dalako gastronomiaren indarra, adimutur asko ditu, honek guztiak. Eta bideotxo bat erakutsiko zaia ere, Euskal Kulturari buruz, bersolaritza, korrika, kilometroak, Euskal Eskola Publikoaren festa, musika, zinea eta bartabar. Eta hau hasiko da, hurrengo larun batean. Hil honen 24ean, hoxe izango da, lehenengo bisita, beraz, norbaitek balin badauka kanpoko lagunen bat, senitartekoren bat, edo, haizue, ikusi nahi balin badu zer den, datorren larun batean, goizeko 11etan aterako da, lehenengo bisita. Eta ondoren ja, aste santuan, eta udaran jarraituko dute. Geoparkea.eus webgunean aukera dago, enigma bizi hau, azkanien izena politxea be bai, izena zentzu batekin dator be bai. Bai, eta hori izan ez, egun ginen zenbat lan izena asmatzeko. Eta halako batean, turismo bulegoko teknikaria den Jone Esnali bururatu zizion, eta zergatik ez, el gran enigma. Fenomeno, mila buelta magenizkion, eta zergatik da el gran enigma. El gran enigma da, hori Koldo Mitxelenak esate zuen bezala, gure benetako misterioa ez delako gure jatorria, gure biziraupena baizik, ez? Horretik jarri dugu euskeraz ere enigma bizia. Zenigma hori bizi-bizirik dago gaur egun, eta hori delako gure helburua. Eta gaina justu idea horrekin hasi eta bukatuko da bizita, ez? Hori da, askotan energia hori gero bilaketa ikaragarri ederra dana be bai, nondik dator gure hizkuntzi eta euskari beti atzeraino joaten gara, eta Koldo Mitxelenak esan dakoe, ez, hemen misteriorik handiena da, nola 21. mendien bai, eta hori esplikatuko zaie, eta pixka kokatuko dugu ere gure hizkuntza munduko hizkuntzen artean, nola iritsi garen ona. Zergaitita ingarrantzitsua, erakarpen hori, seduzitze hori, nik lehenengo bidar ideia hau, zeure ahotik entzun da daukat be bai. Bueno, nik uste, a ber, bi gauza, iruditzen zait, beti maitatzen dezuna, ezagutzen dezuna, maitatu dezakezu, ezagutzen ez dezuna ezin dezu maitatu hasteko. Eta kasu honetan gainera, adierazten dena du, baitasun bat eta errespetu bat, ez? Eta nik uste datozen turistak eta bizita honetan interesatuta duen adierazten dutela jakin min bat, eta printzipioz errespetu bat. Eta horiek gainera, bueno, nik uste gure aukera bat, aukera polit bat dela, erakustea zer garen, ez? Eta hau plantatzen hasi ginean, jarri ginean, gure buruan. Osea, gu kanpora goazenean zer gustatzen zaigu ezagutzea eta zer gustatzen zaigu entzutea. Guri behintzat gustatzen zaigu jakitea leku horietan zer egiten den, zer berezitasun dauden, zer jan liteken, zer hitz egiten duten, zer ohitura dituzten, eta hori guztia, ordutartiko bizita batean esplikatzen bali maizute, eta gaina hori, ikusten bali maizuzut, batetik, herriko txoko politenak, bestetik, ikusten bali maizu, kofradia barrutik, eta gero bukatzen bali maizu, elkarte batean, pues fenomeno. Bai, horrek guztiak dakarrenarekin eta beraztasun horrekin. Bueno, esan dugu, ez dakitsi deia esportatu aldan? Egin genuen lehenengo bisita gidatua, hau ja diseinatu genuenean egin zan barne aurkezpen bat. Entzatzen aur zeuri papelak oztu eta neuk gaztelu gatxerako dorrelako proposamen bat egin, neuk, ialbada, ez da txarra. Ez da txarra. Eta egin genuen bisita antolatu bat eta bertaratu ziren, hainbat turismo teknikari, hainbat euskara teknikari, eta Zumaiako alkatea, eta zinegotziak, eta udaletxeko teknikari batzuk. Eta oso graziosoa izan zen, denek euskaldunak ziren, eta bisita gidatu erderaz izango nez, neonek ere, erderaz egin nuen, nire erre eta ese guztiekin, oso aberazgarri izan zela, eta egia da, hainbatek aipatu zuen, Jontxo, hau gure herrira ere bai, eta fenomeno, baina aurrena, hau sendotu dezagun, hau finkatu dezagun, Zumaiako hau, nik uste komeni dela, hori,
finkatu ondo, eta batez ere ezagun egin, ez da? Honelako ekimenak ateratzen direnien lehenengo aldiz, azkenien zailena izaten dalako jendeak ezagutaraztie. Behin ezagutarazita, edozein lagun datorrela Euskal Herrire. Buruan daukat, esate baterako Inglaterratik badatorren gure lagunen bat bebai, Bilbo inguruen geratu, Donostiarako bidien, geratu flitxaldien, bada oso gomendiona da edozein entzat. Geuk ere argi izateko. Oraingo zerderaz izango dira, gaztelaniaz, esan edat, eta gero agian beste hizkuntza batzuetara, baina egia da askotan, badator kanpoko jendea, eta ez dira, eta hemen, eta beda, ordu terdiko bidai hau egin ezazu, bizitatxo hau egin ezazu, eta gero komentatuko ditugu rentzundakoak, ez? Eta nik uste alde horretatik funtzio oso polita betetzen duela, eta guain bertan, bertako giak hasiko dira, hontan lanean, eta oso gida jatorrak, dabiltza hortan, Naiara Malabe, Naiara Argoitia, eta Violeta Andres, eta nik uste hirurak profesional handiak direla, interes handia adierazi dute, bizita hauetan, eta asko laundu diate bereik ere, baita turismo bulegoko eta euskara zerbitzuko teknikariak ere. Benigma bizia, esan dugu, bizita gidatu berria geoparkeak antolatuta, geoparkea.eus webgunean informazio dana, oso erantzun ona eman didazu, eta egia da. Ez dugun ezagutzen, ezin dugu maite.